Peio, amorrua suposatzen dut bigarren postoagatik. Ez tekot amorrurik barruan, azkenean norbere onena emoten danean, eta bueno, munduko txapeldun batek ausart eta eskuzabal jokatuta esprinean irabazten da benean, hor ez dago amorrurik, ez dago aserrerik, hobea izan da, puntutxo bat fresko hau heldu da azken esprinera, eta bueno, zoriontzea bakarrik eratzen da, eta ni gustora azken lau asteak nola joan dien, eta bueno, asko gozatu gaurko gunean bebai. Erraitzeko eraso urruti hori espero zenuten? Bueno, Renkokin sekula ez dakizu, normalean urrutitik jotzea gustatzeako, eta espada adi egon gara, atzetik Betiolekin sartunaz, eta bueno, aurrean gero oso ondo konpondu gara, Erlaitze pasa ostean atzean nik uste jentea justu samar joan dela, ez da egon talde askorik horre antolatzeko modun, eta bueno, argi zegoen, behin talde txori egin da, horixe izango zala modurik onena aurrera egiteko. Murginen sufritzen ikusi zaitugu, pixka inkluso geratu zera hasieran, baina gero lortu duzu Renkorekin batera gigotzea. Bai, bueno, azkenean pixkat erregulatzeko asmoz joan naz, banekien gero atxeden bate zegoela hor, eta gero azken 2 minutu erdiko esfortzu hori, bueno, pixkat estutzen saiatu naz, ikusteko bai Renkok edo bai Blasovek ea nola erantzuten zuten, eta bueno, hor momentu hortan Renkokin batera aurrean geratu naz, eta bueno, gero esprinean jokatzeko ez da egon beste aukerarik. Zorionak. Eskerrik asko.